ikasleak, bai, mugitzen dira asko, pues bueno, ikateren bidez, bai, ba, teknologiaren bidez, eta orduan, bueno, aprobetxatzea hori, ba, ikasteko, ikusteko, ba, gaur egun, ba, ematen diren gure ondoan, ba, bertan, ba, bueno, pues, errealitate batzuk, bai, herrian bertan, edo, bueno, munduan dauden errealitateak edo gatazkak, bai. Mugitzen dira asko sare sozialekin, baina informazio, benetako informazioa, informazio konprometitua, ba, zu bilatzea informazioa, hori ez dut ezagutzen. Bai, gaur egun, ba, bueno, entzuten dira gauza asko, telefonoan agertzen zaizkie gauza pilo bat, baina nola ezberdin du, ze den ba, informazio, benetako informazioa, ze den realitatea. Gure zonaldea bai euskara mailan dela berezia, ba oso gutxi hitz egiten da eta bazen beste motibo bat edo beste itxaki bat baita ere euskara bultzatzeko.